tady va. Gaur, duintasunaren kolumbarioa ari gara inauguratzen, Elgoibarko Laso Hilerri inguruko leku eder honetan. Bi helbururekin elkartu gara. Gure oroimena berritu eta gerra zibilean galdutakoei ohore egin, eta hildako pertsonak gogoratzeko leku duin bat atondu. Ahanzturatik oroimenerako urratsa ematen dugu, iluntasunetik argitasunerakoa. Hemen, inoiz ahaztu beharrez zenaren oroimena ari gara berreskuratzen. Guztira, 27 pertsonen gorpuzkiak utziko ditugu hemen. Orain, egia, justizia eta erreparazio premia asetzen laguntzen saiatzen gara. Hau, lehentasun etikoa, gizatiarra eta demokratikoa da. Legutio, txabolapea, bat. Castro Urdiales, Talledo, bat. Joaquín Garro Eizmendiren familia artekoak gurekin dira gaur. Gorpuzki hauek, zientifikoki identifikatzea etzen posible izan, baina azkenean, Joaquín Garro Eizmendiren gorpuzkiak direla interpretatzeko moduan gaude. Nire hitzak, gerra zibilian galdu zirenen senitartekoei zuzendu nahi dizkiet. Jaurlaritzaren eta gizartearen izenean, aintzatespen osoz adierazten dugu gerran desagertutakoak bidegabekeria kriminal baten biktimak izan zirela. Arrezazue gure hurbiltasuna, elkartasuna eta aitortza. Haien oroimena eta oroimen guztiak bizi berritzeko ari gara lanean. Jakin behar dute amaitu dela isiltasun eta iluntasun garaia. Eskerrik asko denoi. Esta vez,